Hemen daukagu nitrogeno monoxidoaren molekularen Lewisen egitura egiteko. Berezitasun bat dauko, eta berezitasun hori da, normalian aurkitzen ditugun zenbaki hauek beti parrak izaten direla, C eta S behintzat gero zati bi egin behar dugulako. Kasu honetan, ikusten dugu nola zenbaki hau inparra, bakoitia ateratzen zaigu. Orduan, zer egin behar dugu olako kasu baten aurrian, izango da, orain aztertuko duguna. Oso erreza da, bai, baina berezia. Horregaitik merezi du, pixkate kasu hau errepasatzea. Lehenengo hasiko gara ikusten nola kalkulatu diren zenbaki hauek banan-banan. N, dakizunez, dira, kasu honetan, nitrogeno eta oxigenoak 8kotea lortu nahi dute, eta orduan 8 gehi 8, 16 ematen du batura horrek. Gero, V lortzeko, balentzia elektroia batzen ditugu, nitrogenoaren kasuan 5koa, eta oxigenoaren kasuan 6koa, beraz, 11. C bilatzen dugunean, aurreko zenbaki bien arteko kenketa egiten dugu, eta kasu honetan aurkitzen dugu zenbaki inparra. Gero zati bi egin behar dugu, beraz ez du osoa emango. Ezerekin jarraitzen badugu, azken aurreko bien arteko kenketa eginez, 11 5, 6 ematen du. Kasu honetan ez dago arazorik, zati bi egiten dugunean, zenbaki osoa lortuko dugulako. Orduan, kontuan hartu behar duguna izango da. 5 birekin zatitzen dugunean, 2,5 ematen duela. Horrek esan nahi du, 2,5 bikote lotzaile egongo direla molekula honetan. 2,5 bikote lotzaile, 2 zenbaki osoa denez, 2 bikote lotzaile daudela hori argi dago, eta gero bikote erdia dagoela, baina bikote erdia izango da elektroi bakarra. Eta elektroi bakarra, elektroi askea, puntu batekin adieraziko dugu, ez marratxo batekin. Kasu honetan, bikote lotzaileak bi daude, eta horrako marra bi ipini beharko dugu lotzen diren atomo bien artean. Ezeren kasuan, ez dago arazorik, zati bi egiten dugunean, bi ematen duelako, beraz, 3 bikote ez lotzaile, lotzeko balio ez dutenak, egongo dira. Nola geratzen da, orduan, gure molekula, hasiko gara Lewisen egitura egiten, eta ipiniko ditugu lehenengo, nitrogenoa eta oxigenoa. Zer egingo dugu orduan? Lehen esan dugun moduan, hasiko gara ipintzen, lehenengo bikote lotzaileak esan dugu, bi daudela. Orduan, hemen marratxo biak atomo bien artean. Beste elektroi bat egongo da atomo baten gainean. Nik erabaki dut orain nitrogenoaren gainean ipintzea, baina baliteke be oxigenoaren gainean egotea. Gero ikusiko dugu zein izango dan era egonkorrena. Segitzen dugu bikote ez lotzaileak ipintzen, eta hemen esan dugun moduan, 3 daude, beraz, 2 derrigorrez egongo dira oxigenoarekin, honela oxigenoak 4 marratxo ditu inguruan, 4 bider 2 8kote elektronikoa lortu du, eta nitrogenoaren kasuan geratzen da, beste marratxo bat, beste bikote ez lotzailea ipintzeko. Eta orduan, kasu honetan, eukiko dugu, adibidez, hemen ipinita. Hau izan daiteke Lewisen egitura nitrogeno monoxidoaren kasuan. Zergaitik ipini dut nitrogenoaren gainean? Bakarrik kontuan hartu behar duguna da gauza bat. Karga formalak atera nahi baditugu nitrogeno eta oxigenoarenak, nitrogenoaren kasuan karga formala izango litzateke 5, hau da bere balentzia elektroiak, eta gero lotzeko dituen elektroiak, kasu honetan ikusten dugu bikote bi agertzen direla, beraz hemen 4 elektroi daude, baina berak erdia bakarrik
hartzen du, lau zati bi eginez, eta gero lotzeko inguruan, ez lotzeko inguruan dituen elektroiak. Hau da, beste bi hemengoak, eta hemen bakarrik ipini dugun elektroia, beraz, 3. Modu honetan, nitrogenoari esleitzen zaion karga izango litzateke 0koa. Goazen oxigenoaren kasuan gauza bera kalkulatzen. Oxigenoaren kasuan, karga formala izango da 6 bere valentzia elektroiak ken. Orain, lotzeko dituen elektroiak bi dira, hemen bi bikote daude, lau zati bi eginez bi, eta gero inguruan dituenak lotzeko balio ez dutenak. Horrek izango dira, hemengo bi eta hemengo bi hauek. Beraz, lau. Kasu honetan orduan, oxigenoari dagokion karga ere 0koa da. Hau oso egonkorra da, atomo biak geratzen direlako 0rekin kargatuta. Beraz, hau hartuko dugu Lewisen egitura moduan. Nahi baduzu, egin dezakezu gauza bera, baina oxigenoari jartzen badiozu elektroi bakar hori, ikusiko duzu geratzen diren karga formalak ez direla 0koak, baizik eta plus batekoa eta minus batekoa. Egonkorragoa da guk lortu duguna. Beraz, ontzat eman dezakegu nitrogeno monoxidoaren Lewisen egitura hau, orain proposatu duguna.